eduki digitalen gaineko atalean proposatutako gaia da kontratuak, bai? Orduan batetik oinarrizko mailan proposatzen dena da kontratuaren definizioa lantzea pixka bat, eta bibe sakontze edukian proposatzen dena da horrek dituen, kontratuak dituen implikazioetan sakontzea, bai? Orduan, ezagutzak lantzeko proposatzen dena da infografia bat, aldez aurretik eta aurre ezagutzetan landu da kontratuaren definizio hori, eta orduan orain eskaintzen zaiena da lan kontratuak dituen oinarrizko edukien gaineko definizioa, bai? Orduan, kontratuak izango lituzke 4 elementu: borondatezko akordioa, lana, enpresa eta enpresaburua, langilea eta soldata. Orduan, haietako bakoitzean klik egin ezkero, topatuko genuke horren gaineko azalpen bat. Bai? Esan bezala, aurre ezagutzetan landu da kontratuaren definizioa, beraz, kontzeptu hauek dagoeneko landuta eduki beharko lituzkete, eta orduan pasatuko geinateke bibe atalera. Orduan, biben sakontze atalean proposatzen da lehenengo flip classroom bat egitea, bai? Hau da, lehenengo bideo bat ikusi, bai? Eta hemen ikonoan klik egin ezkero bideoa agertuko litzaieke ikaslei. Bideoan ikusten denez, 2 galdera daude, bai? Aukera anitzeko 2 galdera daude, eta horrez gain, bideoa ikusitakoan egongo litzateke galdetegi bat, bai? Forms bat bete beharko lukete ikasleek. Ikusten denez, galderak dira bideoetan landutako gaiaren gainekoak, eta azken batean egiten dena da sakondu edukian. Bukatzeko, proposatzen zaizkie ikaslei egoera batzuk ebaztea, egoera batzuk, zalantza batzuk azken batean planteatzen zaizkie, eta erantzunetatik zuzena aukeratzeko eskatzen zaie. Hauek podcastak dira. Kaixo, Andere dut izena. Lanean urtebete egon eta gero, lan kontratu finkoa egin zidaten. Orain finkoa egin eta 2 urte eta erdiran, kalera botan haute inolako azalpenik eman gabe. 15 eguneko aurre abisua eman zidaten, kalera joango nintzela esanez. Dena dela, nire zalantza zera da. Kaleratzeagatik zenbateko kitoa dagokidan. Kontuan hartuta, azken 6 hilabetetako oporraldia hartu ari dudala eta aparteko paga guztiak kobratu ditudala dagoeneko. Orduan, planteatuko litzaieke emandako erantzun hauetatik guztietatik zuzen aukeratzea. Bai. Langabezi prestazioa kobratu ahal izango da lehengo enpresara itzuli aurretik. Itzulitakoan prestazioa eten egingo litzateke. Horretarako, lehengo enpresara itzultzeko orduan bertaratzeko asmoa adierazi beharko da. Ez da onartuko langabezi prestazioa kobratzea eszedentzia eskatu eta lanik egiteko asmorik ez badago. Egoera horretan eskatzailea ez baita langabea beren borondatez utzi dio lan egiteari eta.